Unai Goitia hau Garrezbana sokatiran, ez da egite, zote duen ikusi mutrikurekin. Bai, hau sokatiran ibilitakoa da, gangetxon jokatu zen munduko txapelketa hartatik gogoratzen dut, bai. Bai. Hogeita 10 zentimetro Garrezbanago, azten burutikan, gora. Ea, 62ko marka berdin du edo marka horretara inguratzen den Unai Goitia. Minutu bakarra. Dario. Hortxe ziegaude, Hortxe. Berrogei. Orain eutxi behar, 51. Beste iritsiko. Ez, hau letxie bere etorri. Berezi, 60, batengatik, 61. Bai. Ea? 62. 62.